Kaixo guztioi, ongi etorri GZ podcastera, geopolitikaz ikerketa taldearen podcastera, eta ja entzuten dezute moduan, saio hau pixkat berezia izango da, izan ere euskeraz grabatzen dugun lehen saioa delako. Gogoratzea ere ez dela lehen esperientzia taldea, bere garaian georradar politikoa saioa ere aktibo genuela, baina hau zerbait desberdina izango da. Baina ez zer baino lehen argibide txiki batzuk. Ikusiko dezute moduan, saioaren irudia ez da beltza, gorri antzeko bat baizik, nahita egin dugu, hizkuntzen artean gaizki ulerturik ez izateko, gaztelera eta euskararen artean, eta, koloreaz gain, testua ere euskeraz dagoela ikusiko dezute, bai? Eta gure ikurra, eskubian egon beharrean, zalditxo hori, ezkerretan izango dezute aurrerantzean euskerazko saioetan. Gogoratzea ere, nondikan ibiltzen garen, sareetan, Telegramen edapena difusion geopolitikaz, iVoox eta Spotify GZ podcast, eta Twitterren abildua GZ_ podcast. Hau esan da, goazen aurrera, gaurko programan Golango gainen inguruan hitz egingo dugu, eremu geografiko honek duen garrantziaz, ez horiek bere baliabide natural edo hidrikoengatik, baita maila militarrean, estrategikoan izan dezaken posizio garrantzitsuetaz ere arituko gara. Gogoratu, Siriako lurralde hau Israelgo estatuak okupatu zuela jada hamarkada batzuk, baina azken hilabetetako gertakariak medio, Israelek bere beste lur pusketa bat jandio Siriari, Bashar al-Assaden erresimena erortzean. Eta, hontaz hitz egiteko, Ander Aranburu gonbidatu dugu, Ander geopolitikazeko kidea da, politika zientzietan ikasketak ditu, eta hortaz aparte, analista politiko gisa ere ibiltzen da noiz behinka. Ziurrenik Ander gogoratuko dezute, iaz Amerikako estatu batuen inguruko serie ikaragarri bat grabatuzun, non bertan nazio honen historia eta ekonomia aztertzen zituen saio desberdinetan, estatu batuek gaur egun duten garrantzi eta boterea ulertzeko. Arrakastandiko serie izan zen, baina etzan bere serie bakarra izan ere duela aste gutxi Kosovoren inguruko 3 kapituloko seria amaitu du, eta hau honek ere arrakasta ikaragarria izan du, oso gomendagarria, fijatzen baldin bazeate, entzuten nahi baldin bazeate iVooxen adibidez, bota pixkataz berago, eta aurre ikusiko dezute 3. saioa, eta, aukeran, entzun guztiak, oso interesgarria, historia izango litzateke lehenengo saioa, Erdi Aroa, jatorria, Kosovoren historia hori, bigarrena okerrez baldin banago zan Titoren garaia eta guzti hori, eta 3. izango litzateke 80. hamarkadatik aurrera gertatutako gauza guzti horiek, bai? Oso gomendagarria, benetan. Esatea ere, saio honek 2 zati izango dituela, lehenengoa izango da Anderri Euskadi Irratiko Baipasa saioan egin zioten elkarrizketa bat, okerrez baldin banago, abenduaren erdialde hortan, 17an horri inguruan elkarrizketatu zuten, eta berreskuratu dugu, baimenarekin noski, eta egingo duguna da, bigarren zatitxo bat gehitu, ze, hasierako elkarrizketa 10 minututxo dira, orduan, iruditzen zitzaigun denbora gutxi zela Golango gainen inguruko programa bat egiteko, edo gaia jorratzeko, orduan guk egin duguna da, bigarren zatitxo bat non nik Ander elkarrizketatuko ez, egingo dizkiot galderatxo batzuk, gaia osatzeko. Eta ez naiz askoz gehiago luzatuko, besterik gabe, gozatu saioaz. Gero arte. Landerrekin ez dugu aipatu zer nolako jarrera izango duen Mertzek Israelek Gazan duen gerrari begira, baina horri buruz ere hitz egingo dugu datozen asteetan, baina bertara begira jarriko gara datozen minutuetan. Netanyahu
Hermon mendian dela bertako soldadue bisita egiten, albiste delako, azken orduetan, hain justu Israelek Golango gainetako populazioa bikoizteko plana onartu du aste honetan. Plan hori Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministroaren bulegoak berretsi du, eta 10 milioi euroko aurrekontua du. Egungo 50.000 biztanleak bikoiztu nahi ditu Israelek, Golango gainak indartzeko, estrategiaren parte hartu duela neurria, arrazoitu du, izan ere, eremua Israelgo estatuaren segurtasunerako berebizikoa dela esan du. Hori da, edapenerako neurria eskualdearen tentsio geopolitiko betean iragarri du Netanyahu, batez ere Israelgo indarrek Siriako lurraldea desmilitarizatutako eremu bat okupatu ondoren, nazioarteko komunitateak iragarpenaren kontra agertu da, baina jakina da Al-Assaden gobernua erori zenetik Israelek bere eremua zabaldu duela Golango gainetan. Gaur bai pasan Golango gainei begira jarri nahi dugu, eremu horrek duen garrantziari neurri hartu nahi diogulako. Ander Aranburu geopolitikazeko kidea, Arratsaldeon, Ander. Arratsaldeon. Ander, hasteko Golango gainak orain baino lehen, lehia politikoaren erdigunean izan dira, 1967 arte Siriaren jabetzako lurrak ziren, harik eta 1981 6 eguneko gerran Israelek zati bat konkistatu zuen arte, Yom Kipurreko gerran ere guda eremoa izan zen, eta 1981 Israelek anexionatu egin zituen. Zein da Golango gainen gertuko historia? Bueno, lehen da bizi esan beharra dago, Golaneko gainek 1.800 kilometro karratu dituztela, eta 1967tik ona, Israelek horitatik 1.200 kontrolatzen ditu, gainantzeko 200 bat eremu desmilitarizatuaren parte izan dira, eta gainantzekoa Siriar burujabetzaren baitan egon dira. Esan bezala, 1967 arte Siriar Errepublika kontrolatutako lurraldea ziren, baina Israelek 1967ko 6 eguneko gerra hortan Siriako armada bertatik kanporatu zuen, eta gero ondoren 1973an Tisrineko gerran, hebreraz Yom Kippur gisa ezaguna dena eta nazioarte mailan, bai Israel eta Siriaren artean lehia gune izan zen, Siriak ofentsiba baten bidez lurraldea berreskuratu nahi izan zuen, baina ez zuen lortu eta geroztik Israelek enplazamendu gisara hartu zuen. 1981 abenduan Israelek lurraldea ofizialki anexionatzea erabaki zuen, baina Nazio Batuetako Segurtasun Kontseiluak inoiz ez dio anexio honi balio juridikorik eman, eta 487 ebazpenaren bidez adierazi zuen ez zeukala zilegitasun juridikorik. Gerora ere, beti deitoratu izan da Israelek egindako anexio hau Nazio Batuetako Asanblada Orokorrean egin diren bozkaketetan, baina hala ere Israelek erretiratzeko deia hauei ez die jaramonik egin. Eta azkenik gogoratu behar da, 2019an orduko Amerikako Estatu Batuetako Donald Trump presidenteak erabaki zuela Israelen Golanen gaineko burujabetza lehen dabiziko aldiz onartzea. Aipatu duzu, Ander, Nazio Batuen erakundearen ebazpena, eta hain justu Nazio Batuen erakundeak indarrak ere zabalduta ditu bertan, lerro purpura deitu den hori, baina, Ander, jakina da ordutik Israelek erasoak etengabe egin dituela Golango gainetan, beraz, galdera da, 74ko akordio horiek zenbateraino bete ote diren? Bueno, esan behar dena da, nahiko erdizka bete direla eta Israelek batez ere behin eta berriro urratu dela akordia. Kontuan izan behar da, desmilitarizazio eremu hau 1974an adostu zela eta bertan Nazio Batuen kontingente bat ezarri zela 70 kilometroko banaketa lerro batean, purpura lerroa izena jarriz, baina praktikan honek ez du esan nahi Siriak eta Israelek inoiz bakea sinatu dutenik. Izan ere, Siriak ez du onartu inoiz ere lurralde hori kendu izana eta beraz beti erreklamatu izan du eta armistizio bat sinatu zela esan daiteke, hau da, teknikoki orain arte gerran egon dira. Beste alde batetik esan behar da, Benjamin Netanyahuren gobernuak jada Golaneko gainak ere plataforma gisara erabili dituela, Siria 2011tik aurrera anaia musulmanen baita zeuden talde salafistei hornikuntza emateko. Esaterako jakina da Israelek kanpamendu militarrak habilitatu zituela Golaneko gainetan eta bertan zauritutako matxino salafistei, edo hobeto esan da anaia musulmanare atxikitako matxino hauei arreta medikoa ere eman izan ziela eta entrenamendurako gune gisara ere erabili zituela. Eta azkeneko gertakariekin, deno dakigun bezala, Israelek desmilitarizatutako zonalde guztia okupatu du handik haratago joanez ere,
Beraz, akordioa era nabarian hautsi du eta desmilitarizatutako eremu hau amaitutzat eman behar dela esan daiteke. 40.000 herritar bizi dira gutxi gora bera, Golango gainen eremuan, eta erdia baino gehiago arabiarrak dira, baina ze egoeratan bizi dira? Beno, lehenik eta bin esan behar da, 1967ko 6 eguneko gerraren ondoren, bertan bizi ziren 80.000 eta 80.000 siriar bertatik kanporatuak izan zirela, ies egin zuten jasantzizaketen errepresaliak eta ez pairatzeko, eta geroztik Israelek asentamendu ilegalak eraikitzeari ekin dio. Naiz eta nazioarteak behin eta berriz asentamendu horiek ilegaltzat hartu. Bertan, 20.000 arabiar bizi dira, gehienak esan behar da drusiarrak direla, hau da, drusiarrak dakigunez islamaren baitako erlijio bati atxikita daude, eta haien tratarari dagokionez, esan behar da, bigarren mailako hiritarrak izan direla geroztik, eta politika diskriminatzaileak pairatu behar izan dituztela arlo guztietan. Besteak beste, esaterako bertan, hainbat eta hainbat nekazari drusiar zeuden, nekazaritzara, dedikatzen zirenak, eta Israelek urarekiko eskuragarritasuna desente mugatu die, besteak beste prezio eta tarifa neurrigabeak ezarriz, eta beraz haien lurrak ureztatu eta haien produktua landatzeko zailtasun nabarmenak dituzte, bertan bizi diren kolono israeldarrekin alderatuta, non pizgarri eta arrastasun guztiak ematen zaizkien, bere proiektuak aurrera eramateko. Tradizionalki gainera gehienek uko egin izan diote hiritartasun israeldarra hartzeari, izan ere beraiek bere siriartza daukate haien burua, eta ez diote inoiz uko egin nazionalitate siriarrei, baina aipatu behar da azkeneko urtetan gutxiengo batek, 102 inguruk, tramite batzuk edo izapideak egin dituela hiritartasun israeldarra lortzeko, eta horietako batzuk Israeleko defentsa unitatean erreklutatuak ere izan direla, baina gainerakoan Israelek kontuan izan behar da 2018an gainera konstituzioan emendakin berria sartu zituela esanez, soilik Israeleko lurralde osoan judutarrek zeukatela autodeterminazio eskubidea eta beste gainontzeko herritarra bigarren mailako hiritarrak zirela, beraz, nik uste ikuspuntu juridikotik horrek dena esaten duela. Ander, gainera garrantzia geografikoa ere asko azpimarratu da azken aste hauetan, besteak beste, lau herrialderekin egiten duelako muga Golango gainak, baina zenbateko garrantzia du Israelentzat kokapen horrek? Golanak kontuan izan behar da estrategikoak direla, zeren bertan altura handiko mendia daude, eta ondorioz bertatik dagoen ikusmira erabat privilegiatua da. Kontuan izan ezazue, bertatik Galilea itsaso osoa bistaratu daitekela, eta horretaz gainera Siriako hegoalde osoa ikusten dela, Damasko barne. Damasko ia 2 milioi bizaleko hiria da, eta bertatik ikusi ahal izateak ikaragarrizko abantaila ematen dio Israeli ikuspuntu militarretik, zein inteligentzia ikuspegitik. Hermon mendiaz asko hitz egin da azken egunetan, Israelek bere gain hartu du mendia eta horrek bertako baliabideen eta posizio estrategikoaren gaineko irakurketak zabaldu ditu, baina hasteko ze baliabide daude bertan? Hermon mendiaren magalean dagoen baliabide nagusia urgeza da. Kontuan izan behar dugu historikoki ekialde hurbilean ur eskasia pairatzen dutela eta oso lehorra den eremu badela, beraz, halako eremu batean urriturrien kontrola bereganatzea ezinbestekoa da, nekazaritzaren eta herritarren ur beharrak asetzeko eta baita ere zeresan geopolitikoa edukitzeko, zeren ura ere erabil daiteke gainatzeko gobernui xantaila egiteko eta gainatzeko gobernuaren ur behar izanak baldintzatzeko. Kontuan izan, Israelek bere ur hornikuntzaren erena lortzen duela Golaneko gainetatik datozkion urremarietatik. Jordan ibai historikoa Golaneko urputzuez hornitu izan da beti. Eta urriturri oparoa izatearen poderioz bertako lurrak oso emankorrak dira eta baita ere oso aproposak dira baratzeak, mastiak edo eta abentzaitza jarduerak sustatzeko. Esaterako, Siriak urriturri hauen kontrola galdu izanako sondorio ezkorrak ekarri dizkio eta 2011an eman ziren protestetako asko horregatik esplikatzen dira. Kontuan izan, Siriak 2005 eta 2011 urteen artean azken 4 urteetan pairatu izan duen lehorterik haudien abiz izan zuela. Eta horren ondorioz, bere zerealaren edo gariaren ekoizpena asko murriztu zen, eta horrek bere herrialdeko barne hornikuntza oztopatzeaz gain, kanporako esportazioak nabarmen murriztu zizion, eta horren ondorioz, kanpo dibisak lortzeko zailtasunak izaten hasi zen herrialdea, eta nazioarteko organismo finantziarioei
maileguak eskatu behar izan zizkien barre defizit komertzial hori orekatu ahal izateko. Honen ondorioz, murrizketak ezarri zitzaizkion Siriako nekazaritari berari, eta horrek ezinegon handiak eragin zituen bertako herritarrengan, eta 2011an emandako protesten arrazoietako bat hori izan zen. Beraz, pentsa ze puntutaraino Golaneko ur baliabideak kontrolatzeak zer nolako garrantzia duen, zeren Siriak lurralde hauek kontrolatu izan balitu, segurazki lehortearen eragina desente murriztuko zuken. Eta ur gezaz aparte jakina da Golaneko gainetan petroleo erreserbak ere aurkitu direla, baina Golaneko gaine daukaten orografia eta petroleo erreserba hauen sakontasuna medio ustiaketak zailtasun eta inbertsio handiak behar ditu eta oraindik ez dakite errentagarria den, baina iragarpen askoren arabera Israelen autonomia energetikoa ziurtatzerainoko erreserbak omen daude bertan. Eta, Ander, bigarrena, eta ez neurri gutxiagokoa, eta aipatu duguna zarrenaren ere, Netanyahu bertan dela bere soldaduei bisita egiten. Militarki pozio estrategiko bezala duen garrantzia. Israelek, Hermon mendia eta Golango gainetan egoteak, ze pozizio ematen dio militarki? Ikaragarrizko abantaila ematen du. Kontuan izan, Siriak jada estatu independente gisara formalizatu zenetik, 1948tik aurrera, Israelen asentamenduei artilleria bidez hainbat aldiz eraso egiten ziela eta horrek abantaila ematen ziola Israelen asmo espantsionistei galga jartzeko. Altuerak berak, leno aipatu dugun bezala, erreztasunak ematen ditu arerio mugimenduak era errezago batean monitorizatzeko, eta esaterako Israeli bere arerioek jaurti ditazkioketen misilak interceptatzeko gaitasuna asko areagotuko luke. Azken finean, alerta goiziar baterako inteligentzia gaitasunak asko ondituko lirateke Golanen gaineko kontrol osoa bermatzen badu Israelek. Era horretan gainera Israelek indar disuasorioa desente handituko luke bere arerioen aurrean, eta bere lurraldeak historikoki daukan zaurgarritasuna murriztuko luke. Izan ere ezaztu behar, Israelek ez daukala inolako adiskiderik inguruan, eta beti izan dela estatu arroz bat, nazioarteko potentziek lagundua, eta kanpoko jendez osatua, ez bertako populazio autoktonoz osatua. Eta azkenik baita ere kontuan izan behar da, Israelek esaterako Libanoko lurraldean Hezbollah talde irautzaileak beka baiaran operazio gunea dauzkala, eta beraz, Israelek horiek zaintzeko erreztasunak areagotuko lituzke, eta beraz, denolak egun bezala informazioa boterea da, eta informazio maila hau izan da, bere arerioen operatibotasuna, desente neutralizatzea espero da. Ander Aranburu, geopolitikazeko kidea, eskerrik asko gaur Golango gaina estrategikoki eta zer nolako garrantzia duen hobeto ulertarazteagatik. Eskerrik asko. Kaixo, entzun dezute da Golaneko gainen inguruko Ander Aranbururi egindako elkarrizketa Euskadi Irratian, bai pasa irratsaioan, 10 minututxo, gutxi gora bera, galdera asko, baina denbora gutxi. Eta nola gure intentzioa den ere gaian pixka sakontzea, oraintxe gure artean hemen dakagu Ander Aranburu. Arratsaldeon, Ander. Arratsaldeon, Carlos. Zemuz dana? Ondo esan barako. Hemen bakarrik referentzia lagun artean gaudenez, nik nire etxeko euskera erabiliko deala, pixkate horrela naturalago izateko, eta orduan irratiarekin alderatuta, entzulek desberdintasuna antzemako dutela igual, baina, espero alik eta ulergarriena izatea ere. Hau ere eskertzekoa da, ze inbaten saio hau da, geopolitika zen ere euskera berreskuratzeko ahalegin bat, izan ere gure hizkuntzak ere merezi du, eta, ere entzulek ulertu dezaten geopolitika ere euskeraz jorratu daitekela. Eta, zure elkarrizketan ere nola denbora gutxi izan dugun, gaian sakontzeko, nik bat nituen zenbat galdera zuri egiteko, Golaneko gainen inguruan, eta bat izango litzateke, Alasaden gobernua erortzerako Israelek dagoeneko posizioak irabazi dituela Golango gainetan, baina gaur egun, momentu hontan, zein da egoera Golango gainetan?
lehenik eta behin esan barrazeok, erregimena, alasaren erregimen multikonfesionala erori izanetik, 50 urtetan lehen aldi edala Israelek gune desmilitarizatu hori gainditu eta Siriako lurraldeetan penetrazio sakona egin duela, Hegoaldeko hainbat bailara kontrolpen hartu zizkian, batez ere abenduko bigarren aste horietan, eta kasi Damaskotik 20 kilometrotara egotea ere iritsi dituan, Damasko da esan bezala dek Siriako hiriburua, eta hori baino garrantzitsua izan kasi sartualdi bortitzonekin, Israelek Siriar armada dauzken aktibo guztik sistematikoki suntsitzei ekin diola, haien arabera, haien integritate territoriala eta haien seguridadea mantentzeko berme gisara, haudek, haiek argudiatzen ditek Israeleko agintariek ez dutela nahi Siriako erregimen berri horrek inolako potentzial ofentsibo horik oinordetzea, eta horren ondorioz hori aitzaki hartuta Siriar armadaren instalazio militar guztik bombardeatzeari ekin ziotek, aprobetxatuta Sirian ez dagoela gaur egun aginte bateraturik eta aginte kohesionaturik, eta horren ondorioz bombardeatu dizkie Siriar armada dauzken misil gordeleko pila bat, ikerketa zentroak ere bai, logistika almazenak, ontziteria, esan barrazioak adibidez, Siria gaur egun zeuzken itxasontzi gehienak eta suntsituta izan dira, ez zeuzkan asko, baina horiek ere bere potentzialidade nabala bertan bera geratu dek, laborategi pila bat ere bai, eta beste helduleko asko eta asko ere bombardatu bizan ditu. Esan barratzeok, Siria militarki naiz eta baliabidetan oso asimetriko izan Israelekiko, beti zeukala Israeli kontrapisu bat ditzeko kapazitate bat, zergatik armategi kimiko arsenal nahiko potentea zeukelako. Ja 2011-tik 2018 gutxi gora bera martxan izan zen gerra hortan, Siriari leporatu zitzaioan faltsuki, gero Britainia Handiko erresuma batuko parlamentuko ikerketa batek ala adirazi bezala arma kimikoak erabilizana populazio zibilaren kontra, eta horren ondorioz Siriak akusazio haien horiek inguratuta edo akusazio horien menpe egonda erabakizian desegitea zeuken arsenal kimiko guztia, kontuan izan bardek arma kimikoak eta beti konsideratu izan diela herri pobreen arma nuklearrak, hau da, gaitasun usatzaile edo disuasoria dauketenak beste herrialde baten erasoen aurren babesteko edo immunizatzeko, ez da? Siria ja hori galdu zian, eta orain dena galdudik, aire potentziala, potentzial nabala, artilleria zentroak ere bombardatu dizkioteko, beraz, erregimena erabat ezurretak geratu dek, aktibo militarrei dagokionez. Eta etorkizun hurbilen, espero de, igual operazio base batzuk ezartzea Golaneko gainez haratago, baino ez dik ematen ere bertan Israelek ekingo dionik asentamendu berrik eraikitzari, porque gaur egun Sirian gobernagarritasun arazo ikaragarrik zeudek, eta azken finen, kaos horren aurden, ez teke tokizdik seguruena, osentamendu berrik eraikitzeko, eta bertara kolonok eramateko, orduan, pentsatzen diat nahi izan dutena dela neutralizatzea, Siriaren gaitasun ofentsiboa, ez da? Bere garaian esaten zian, Iretz handia edo Israel handia proiektua, edo behintzat eguneratu zana, Ginon planarekin, 1982, Israelek izan marko zuela, kontrola Eufratesetik, Nilo ibaiaren hasieraraino, baino, hala ere ez dik ematen, kolonoak non nahi jarditzaketenik. Orduan, pentsatzen jataien helburua ez dela izango horre lurralde berri konkistatzea, baizik eta segurtasun perimetro eraginkor bat bideratzea eta baita ere neutralizatzea erresistentzia ardatza zeritzonak izan zizakeen komunikazio zere guztik, ezta? Siriaren kantonalizazioa zitzaiten nahi dira orain aurreikuspen guztiak, eta esperientziek esaten digu Israelek hartzen ditun lurrak nekez uzten dituela. Zein da, eremu hontan aurreikusten duzun etorkizuna? Argi zeok gaur egun Siriar erregimena ereitxe izan dela, ez tek gobernu bat kentzea edo boteretik hori kentzea, baizik eta dek erregimen oso baten aldaketa. Hori irudikatzen diko ondo gaur egun talde matxinoek erabiltzen duten banderan, ez? Siriar Errepublika Arabiarraren bandera tradizionalki
txuri, beltz eta gorrie, bi izarrekin, eta hori guan, pixka Sirian ordezkatzen ziana multikonfesionaltasuna hau da, ez? Bertako etnia eta religio guztien arteko bizikidetza parekidea. Denek eskubide igualak izatea, denek estatuaren babes iguala izatea, eta orain talde matxina hauek aldarrekatzen ditenadek, estatua konfesionalizatzea norabide bakar baten, ez? Haudek, islamaren teoria rigoristenak edo teoria konservadorenak implementatzea, eta hori, karo, talkan sartzen dek herrialdearen multikonfesionaltasunarekin, ez? De hecho, gaur egun talde matxino hauek ja da erabiltzen duten bandera eraikin publikoetan eta dek Frantziako aginte kolonialak inposatutako bandera hura, hiru izarretakoa eta kolorez berde, txuri eta beltza. Kasu honetan, bandera horrek ja irudikatzen dik, herrialdea konfesio sektariotan kantonalizatzeko asmoa Frantziak egina izan zuena, ez, haudek. Eremu baten demagun Damasko inguru horretan Estados Uni bat eraikitzea, kostaldeen Estadu alaguita bat, eta igual ekialdean Estadu bat, kurdo bat, ez da, herrialdea kantonalizatzea eta bakoitzak izatea bere espazio propiok, baino bestengandik berizita, ez da? Eta hori dek ematen dunan arabera, etor daitekena, ez? Azkenen erregimen hau oso oso kontserbadorea eta oso sektarioek, edo bere asmoa de behintzat herrialdearen islamizazio radikal bat aurrera eramatea, lege guztietan, zigorkodean, jantzkeran, ohituretan, elikaduran, tabar, eta horre sortuko di minorien eskubideek geratzea deuseztatuta. Pentsatzen dira minoriek ere, batez ere, alaguitak, izan daitezkenak, drusoak, asiriarrak, tabar, ez onartzea guztiz, porque haien biziopenare jaupan zeok. Ez teke hartzu behar, Sirian gaur egun, mediotatik ez dezkigu iristen irudi asko, baino minoria hauen kontrako jazarpena ematen ari dela nahiko era desordenatu baten. Claro, Estadoaren aginte operatiboa edo biolentziaren monopolioa areztek argi eta talde inkontrolatu asko zeudek, botere utxune hau aprobetxatuta edo boterearen ezarpen bigune hau aprobetxatuta, dienak era guztitako krimenak egiten, ez? Orduan, horrek lehenago doberandogo, kartzezakek resistentzia konato ugari ematea baita ere talde hauen baitan, eta orduan, enfrentamendu ugari ematea, eta horri eman altzaion irten bide bakarrazkenean dek, konfesio bakoitzari ematea lurralde konkretu batzuk, bertan bizi dain, beste interferentzia batzuk gabe, ezta? Orduan, izan zitekek zera alde batetik kantonalizazioa Siria dauken etorkizun bat, haudek. Siriak estatu bateratu bezala bereak egindik, gaur egunera orain arte ezagutzen genuen Siria, bere mugen barrun eta bere ezaugarri multikonfesional hauekin amaitu dek, edo behintzat epe luzera edo epe ertaina amaitu dek. Gainera, Israelentzat batez ere dek garaipen historikoa, ezta? Zeren, abenduan bertan esan zian Benjamin Netanyahu, edo hobeto esan da Mileikuski, abizen ez, porque ez gaztu behar hau bere arbasok poloniarrak diela, eta bere jatorria poloniarra da, eta Israeleko gaur egungo populazio kolono guztie bezala, kanpoko jatorria daukela, ez zeuke gaudek ekialde hurbileko jatorririk, ez jatorri semita bat. Eta, Netanyahuk esan zian, ez da, haientzako garaipen historikoa zala, baita ere Golaneko okupazioaz gain, lortzen dulako beste helburu operatibo oso garrantzitsu bat Israele bira, erresistentzia ardatza zeritzona desegitea eta desartikulatzea. Erresistentzia ardatza, dakizuen ez dek, ez? Iranek, Libanor arte eraikita zeukan erresistentzia sare bat, sionismo horren asmo espansionistei aurre egiteko. Haudek, ardatza azteuan Teheranen, gero Irak ere bere influentziaren moan erorioan, 2003ko Estatu Batuarren inbasio frakasatu horren ondoren, txiitek botere irabazi zuten enen, Sirian ere, Siriako erregimena beti izan dek batez ere 80. hamarkadan Iran eta Iraken arteko gerran haien alde lerrokatu zelako iraniarren aliatu bat, eta gero azken hauan Libanon batez ere Hezbollah talde insurgente honek edo talde iraultzaile hau izan dekela Iranek kasi entrenatu eta finantziatu eta ornitu talde bat Israelen asmoi galga jartzeko eta haien aurka borrokatzeko, ez? Eta
horretarako azken finen Sirian Iranen aldeko erregimen aldeko bat egotea ezinbesteko hauan, eta Siriaren desegituratze honekin, esan beharra zeok, orain Siriak usten diola plataforma izateri, hau da ez, hornikuntza kate osoa bertan bera geratzen dek, eta aldi beren ere talde askoren operatibotasuna edo munizioak, elikagaiak, armak eta bar jasotzeko gaitasuna desente murrizten dela, ez? Orduan Israelen segurtasunerako, Israelen interesetarako ona de, porque orain asko zere immunitate gehiago zuke, bere asmo espansionistak aurrera emateko, eta batez ere baita ere Palestinar erresistentzia desestrukturatzeko. Ez tekaztu behar, Siria beti izan dela baita ere erresistentzia palestinarraren erretaguardia bat. Bertako zera militantei laguntza ekonomikoa, finantziarioa zein militarra eman izan ziek, eta baita ere beti aterpea izan dek errefuxiatu uholde guztientzako. Beraz, Palestinar erresistentziari begira eta baita ere Libanoko erresistentzia horri begira, Israelentzako oso albiste ona izan dek Siria desegituratzea, mehatxu izateari uzten diolako, ez? Zuk azaldu bezala, Siriak balio estrategikoa duten Golaneko gainen okupazioa pairatu du, hamarkadetan zehar. Programa hau pixkat borobiltzeko, Ander, okupazio honetaz gain, beste lurralde estrategikoren baten okupaziorik pairatu izan du Siriak azken urteetan? Bueno, Golaneko gainen okupazioa, zemakik pairatzen 60. hamarkatik, zehazki 1967-tik, baino baita ere pairatu izan dizkik beste bateko okupazio batzuk. Ez aztu behar adibidez, Sykes-Picot akordiotik abiatuta, ez da, Frantziak eta Erresuma Batu egin zuten akordio horretatik abiatuta, Siriako eremu osoa geratu zala Frantziarren esku, eta Frantziarrek Siriako kantonalizazioa bultzatzeaz aparte, Siriari lurralde usurpazio batzuk egin zizkiotean. Hoien arten aipagarria dek, adibidez, Libano, leno Siriaren eremua kokatzen zana, Frantziarrek erabaki zutela aparteko estatu bezala konfiguratzea, Siriari itsas eremuak kentzeko asmotan, eta gero baita ere beste eremu oso garrantzitsu batez ere simbolikoki eta ondareari dagokionez Antiokia, famatua dauna pixka gaur egun Turkiaren menpe dauna, Frantziak erabakizuela Ataturken errepublika turkiarrari ematea, ez da, erabaki arbitrario, ez? Intzuten bezala ekialde hurbilen 1915-tik aurrera, mugak marraztu haien interesen arabera eta inolako, lotura etnikori gabe, ez da, ez? Porque Antiokia adibidez, dek turkifikatu den eremu bat, baina berez dek Siria historikoaren barruan kokatzen zen toki bat, ez? Eta horrek, ondarearen zako ikaragarrizko kaltea eragindik, ez da? Eta, gero hortaz aparte, beste okupazio garrantzitsua azkeneko urtetan pairatu duna, baina kasu honetan gaina nazioarteko legedia guztiz hautsiz, izan dek Eufrateseko bailararena. Eufrateseko bailara kokatzen dek Siriako ipar-ekialdean, eta, bertan, eremu honek mugaiten dik Turkia eta Irakekin, eta Eufrates oso eremu garrantzitsua dek, Eufrates, dakizuenez, ibai historiko badek, zibilizazio ugariren oparotasuna albidetu izan duen ibai bat. Azken finen nekazaritzaren ere lehenengo, oparo aldirako bertako ura ezinbesteko izan dek ekialde hurbilen, eta Golaneko kontuekin aipatu bezala, ez? Ekialde hurbila kontun izan dala ur eskasi sistemiko bat, pairatzen duen eremu bat, eta orduan urriturri hauen gaineko kontrola edukitzea ezinbestekoa da, nekazaritzarako, eta ez da. Eta hortaz aparte Eufrates baiaran dagoen beste kontu badek, Siriak tradizionalki izan dituen petrolio eta gas ustiategi garrantzitsuenak, gehienak han kokatzen diela, ez da. Orduan, Siriaren energia behar izanak, batez ere, eta mugikortasun behar izanak asetzeko, eremu hau ezinbesteko izan dik, ez da. Siria aztek, inoiz izan, hidrokarburo aldetik, produzitzaile handi bat,
gehiago izan dek pasabide bat, gasoduktena, oleoduktena eta bar, baino bai emate ziola nahikoa autoaski izateko, ez, bere behar izanak sostengatu eta baita ere, zehozer soberakin batzuk esportatu eta divisa osagarri batzuk eskuratu eta horrela, herrialdeko programa sozialetan eta azpiegituren garapenen inbertitzeko, ezta? Eta horregatik, hau 2011an Sirian hasi zenean matxinalak ematen, ez da, talde islamisten aldetik, bai izan zala eremu bat okupatu zutena lehenengo talde islamistek, eta gero Iraketik etorri ziren Daesheko elementu askok eta. Eta gaur egun ja, inteligentzia zerbitzuek bere garaian esan ziren, adibidez da esentzako petroleo, gas eta gari kontrabandoa oso garrantzitsu izan zela bere entramado instituzionala sostengatzeko, ezta? Petroleo bidez lortzen ziren bere dirusarren 20%, gariaren bidez dirusarren 12%, eta gero ere, bazeki hau ere beste lortu zituztela, baita ere ondarearen guztiaketaren poderioz, edo arte, obrak eta salerosiz nazioarteko merkatutan, merkatu beltzean, eta horre ere paper garrantzitsua izan zian Turkiak, porque petroleo honen eta gas honen trafikoari etzioan entzungor edo egite zioan, eta de hecho baita ere ateretuan albiste batzuk esanez Erdoganen familiako kide ugari bere semek eta kontrabando honetan implikatuta zeudela, eta baita ere ari ziela aberastasun ekonomiko ugari pilatzen horren kontura, ezta? Gero Daeshen erauntzi horri aurre egiteko, kontuen izan 2015etik aurrea, Siriak jasozula Rusiar abiazioaren laguntza, eta gutxinaka juntzala talde hauek atzera botaz, eta ordun gerturatzen ari zala, eremu hau berreskuratzera. Baino 2015etik aurrera, Amerika Estatu Batuetako marinek egiten die operazio kurioso bat, dala hartzea IPG kurdu talde irautzaileko elementu batzuk, gutxi batzuk, eta nastea birziklatutako beste elementu matxino batzuekin, hauei bizarra moztea eta itxura bat, dotoreago bat emanez, eta sortzen dik FDS deituriko taldea, Siriako indar demokratikoa taldea, edo hobeto esan da baita Rojavako erakunde autonomo, kurduarren izenez egon erakunde hau, eta erakunde honen sorrera basikamente dek Siriarren aurrera pausu militarrei galga jartzeko modu bat, eta baita ere aldez Siriar armadak berreskuratu aurretik okupatzeko operazio militar bat. Eta 2015etik aurrera Estatu Batuek kurduarrei kurdua talde haue emateziek babes logistikoa eta lortzen ditek bertan baseak zabaltzea, ezta? Eta hori izan dek funtsezko elementu bat Siriak 2000 gerra ondorenetik batez ere pairatu duen krisi ekonomikoa esplikatzeko eta krisi ekonomiko honekin batera herrialdearen desmoralizazioa, ezta? Hau da, bertan esan bezala zeudek Siriako petroleo ustiategi nagusiak, gari ekoizpena ere bertan oso garrantzitsua dek, eta eremu honen kontrol subiran horik ez izateak, eragin dikena dek, gari eskasia edukitzea, egunean bakarrik 2-3 orduko argindarra edukitzea toki askotan, erregai eskasia, eta hori guztia herrialdean bertan ekoitzi beharrean importatu beharra izatea. Datu bat bazeok honekin lotuta oso esanguratsua dana, eta dek adibidez Siriak gerra 2011 aurretik ekoizte zitula egunen 380.000 petroleo upel, 380.000 petroleo upel horietatik 150.000 behartzizkian asetzeko bere herrialdeko barne behar izanak, eta gainontzekoa esportatu egiten zian, soberakin gisara, divisa lortzeko. Gerra ondorenen, geratu dan petroleko izpena, suntxipen guztieta gero, izan dek 80.000 upelekoa egunean, eta Siriako estadua bera bakarrik kontratu izan dizkik 16.000 petroleo upel 80.000 horietatik. Orduan, imaginatu dezakezu, imaginatu dezake donork zeratako ondamendi izan dan hori,
herrialdeko beharrizanak asetzari begira, ez? Horrek eragindik, gero gainera Siriak besteratako neurri koertzitibo batzuk ere izan dizkik, basaterako Cesar legea, estatu batuek inposatutako santzio edo zigor ekonomiko batzuk, zigor ekonomiko horiek azkenean Siria uzten die nazioarteko merkataritza zirkuitutatik kanpo, ez daude zeuke segurtasun juridikorik inongo enpresarekin, inongo estaturekin, ez inongo beste partikularrekin negozio bat egiteko. Ezin dizkik ezeak SWIFT sistema adibidez, ez? Nazioarteko finantza sistema ordainketa soil bat inalizateko Siriatik datorren edozein banku konturi blokeoa sartzen ziotek, beste alde batetik ere, adibidez Siriako imigrante batek bidarri nahi baldin badizki remesak, eren familiarentzako, remesa horiek ere blokeatzen zizkiotek, horrek eitu zaizkio baita ere Siriako zenbait jenderi izoztu zaizkion aktibo ugari eta ugari, eta orduan hortik ezera ez, gauza guztik importatzeko, Siriak erabili barreko zirrikituk edo asko zero ilunagok, asko zere komplikatuago dituk, eta horrek guztia zertzekarrek oinarrizko lehengaien eta oinarrizko kontsumo produktuen garestitze esponentziala. Horrek eragindik, bizi Siriako moneta, lira, bera, debaluatzea 100.000, ez dakizen bazan, datu benetan katastrofikoa, eta gero beste alde batetik ere inflazioa izatea baita ere astakeri bat, eta horrek, herriaren erosalmena narriatu dik zeharo, eta, gainera, gehitzen baldin badiok horri, eremu oparo edo eremu aberatzenarekiko kontrola galtzen dekela, herritarren pobrezia, desmoralizazioa, eta erabatekoa dek. Gero ere, nazioarteko konjuntura ez dik Siriak ona izan, ez 2008ko COVID-krisia, oraindik eta beste kolpe bat izan, gero 2023ko urtarrian lurrikara batek kolpatu zizkian Siria iparraldeko hainbat eta hainbat eremu, ez? Ja, asko eta asko zutxituta zeudenak, ez? Kalte gehiago eraginez. Eta baita ere, ondoko estatuan Libanon 2019tik aurrera mantzan finantza krisian, ez? Baita ere Siriari kalte guari eragin zizko, porque Libano zan, azken finean, Siriako hainbat eta hainbat ez, sektor ekonomiko erabiltzen zuten plataforma likidezia lortzeko, ezta? Libanon zeudelako, finantza zentro nagusik, ezta? Koktel guztiak, azkenen koktel lergarritasun txigarri badek, baina argi eta garbi esan barrazeok, Eufrates eremuaren okupazio hau erabat zitala eta erabat gupidagabea izan dela, batez ere Siriako behar izan asko asetzeko. Nik esango nikek Siriak mantendu izan balu eremu hauekiko kontrola, segurazki bere erresistentzia gaitasuna gutxienez herritarren miseria kualitatibo hau ez zuala izango hain handia, ezta? Pixkat nabarmentzeko. Eta, nahi badek hitz egin zezake hau horrek nola esplikatzen duen gertatu dien gauza hauek, ezta? Azkeneko hilabetetan. Esan nahi nirean, ezta? Estatuaren kolapsoa bera, ezta orain erregimena eraizterak orduan, faktore guzti hauek ekonomikoa gehien bat nik uste dira klake izan dela, ezta? Zeren kontun izan, adibidez, Siriarren soldatak erabat narriatuta. Erosalmena, bertan bera geratu dek. Datu bat ematearren, honikek, Siriako soldata minimoa pasauan 2010etik izatea $400, 2018an izatea $80 bakarrik, eta azkeneko datuen arabera, Pablo Sapag irakasleari entzun da, $20 hauan hileroko soldata Siriako familia batentzat. Eta haragi kiloa $6. Horrek esan egin ze ondorio, ez? Pairatzen zituzten oinarrizko kaloriak hartzeari begira, adibidez, ez? Edo haragi eskuratzeari begira, edo esnea eskuratzeari begira. Izan daiteke hau lehergailu bat ere ulertzeko zer gertatu dan urtarria hasieran, ezta? Egoera hain plasgarri bat ez dela kasualitatea, baizik eta kanpo faktore askok lagundu behar dutela egoera bera emateko, ezta? Bai, esan barrazeok, ja gero soldatak eta erabat narriatuta, eta
gero ere ejertzitoak desgaste gerra luze bat izandik, ezta? Eta asko eta asko erori dituk, eta erori ez dienak ere, geratu dituk mutilatuta, edo ezgaitasunen batekin, edo zauri iraunkorrekin, psikologikoki haitxuta, eta gero aparte, baldintza ekonomiko ere oso txarretan, porque Siriako ejertzitoan, pentsatzen diat, azken finean izan da estatuko aparatuko bat, elementu garrantzitsu bat, igual bizi balditza zeo zer hobeak izango zizkela, baina Pablo Sapajek aipatzen zunan arabera, $40 besterik, $40 soldata jarotzen ziren urtero, armadaren morala zegoan erabat ondoratuta. Orduan, hori izan dek txokea, Turkiak batez ere babestutako eta sustatutako talde matxino hauen ofentsiba erauntxaldi honek arrakasta izan zezan. Argi zeok ejertzitoa ez zegoela zera borrokatzeko, eta baita ere gaur egun dakigun bezala asko eta asko jaso izan dizi eskupeko batzuk edo transferentzia batzuk era batera edo bestera bando zaldatzeko. Argi daun bezala, aprobetxatu izan di Siriaren arerioek, batez ere Turkiak eta egoera ekonomiko erabat jasan gaitzau, borondateak erosial izateko. Diru bidez, eta horren poderioz, erregimen batek ez balin bazoke armadaren leialtasunik, eta ez balin bazoke eta herria baldin bazeo goze ziltzen, eta ezin biziraun, edozein aldaketaren aurren, ez baldin zioke gutxienez ematen erabateko atxikimendua, ez ziok ez da kontraingo, eta hori pixkat ez gertatu da, ikusiko dek hemendik aurrea, behintzat Siriako agintari hauei eta nazioarteko komunitatea pixka da harintzen ote dizkion batez ere zigor ekonomikoak, Cesar legea bertan bera uzten duten, eta baita ere, Eufrates gaineko kontrola, zeo zer berreskura dezaketen, herritarren gutxienez, argindarra, gasa, erregaiak eta gari gehiago eduki alizateko, hori dek Siriako herritarrei opa diezaiek egun gauzarik onena, egoera nola dagoen ikusita, ezta? Ander Aranburu, eskerrik asko gure artean izategatik, eskerrik asko Golaneko gainen eta Siriaren inguruko programa hau egitegatik. Eskerrik asko hiri eta espero dezagun entzuleentzako interesgarri suertatzea eta goza dezatela. Espero eta ziur baietz izango dela behintzat zu entzutea eta behintzat ere euskara berreskuratzea programa hauetan. Espero dugu GZ podcasten aldetik aurrerantzean programa gehiago egingo ditugula euskeraz. Jendeak ongi ikusten baldin badu eta harrera ona baldin badute, aukera polita izan daitekela gure hizkuntza berreskuratzea geopolitikaz hitz egiteko. Eskerrik asko, Ander. Eskerrik asko, hiri. Eta programa honi amaiera emateko, badakizuten moduan gure programak abesti batekin amaitzen dira, eta gaurko saioa izteko, Fairuz abeslari libanoarraren abesti bat hautatu dugu. Agian bere ahotsa ezagun egingo zaizue, ze El Gallego esan zerrin programako sarrera abestiko ahotsa ere bada, baina hau ez da Li Beirut abestia izango. Hau Damask abestia izango da. Izan ere, Anderrek azaldu duen moduan, Golango gainetatik Damasko ikus daitekelako. Laster arte.